Gizon babesa batok ez dire pasabidea izango zikinkeriaz josita dagoen Baixen garrez erortzakotan dira barruan Bertan berak izugarrizko kaltiak sortu ditu Herria honetan gorpu eskau zente Neskatila baten bakadadia Lagunduen atrakila Hautsi ditresnen ugertzuen artean datzen Horretan euria sartuz Gana zinezko egiteak Marraztatzen ditu Amaiu deseginak Haueko horrokolak Izaki batzuren urratzak Atiak atzen dituenak Atukata uruan galdituak Jakin nahi baldin baduzu Historia bat aurrera ematen dute Hango personaiak ez daude Eskolan irakatzitako gezurrezko liburuetan Hormetan euria sartuz zinezko egiteak Arrastatzen ditu Armairu deseginak Hauek urrokolak Izaki batzuren urratzak Tirak atzen dituenak Ataukata buruan galdituak Jakin nahi baldin baduzu Historia bat aurrera ematen dute Hango personaiak ez daude Eskolan irakatzitako gezurrezko liburuetan Hango personaiak ez daude Eskolan irakatzitako gezurrezko liburuetan Gezurrezko liburuetan Gezurrezko liburuetan